Arratsaldeon guztioi, egunero bezala elkarrizketaren tartea irekiko dugu Hamaika Telebistan, eta horretarako gaur Iker Casanova, Bilduko legebiltzarkidea daukagu gurekin, ongi etorri. Eskerrik asko, arratsaldeon. Teologiadak egintzen du, eta gaurkoan lerroburu nagusi batekin esnatu gara, Araban eta Bizkaian eta Gipuzkoan egunkari gehien saltzen dituen kabezerak, hauteskundeak martxoaren amaieran edo apirilaren bostean egitekoak izan daitezkela lehen lerrora ekarri du. Aurretiaz nahiatzan egin daitezkela entzun izan dugu behin baino gehiagotan, oraindik ere data ez dakigu, baina argi dagoena da hauteskunden bezperetan gaudela. Bai, dudarik gabe ez da sorpresa izan, eta, uste dut medio gehienek, ez soilik aipatu duzuna, baizik eta PNV-ren nahiko gertukoak diren medio batzuek ere berria edo, susmo hori zabaldu dute, eta beraz uste du konfirmazio ofizialik ez dagoen arren, argi dagoela hauteskundeak aurreratuko direla eta apirilean edo maiatzean izango direla. Bai, eta zentzu horretan mundu guztia mugimenduak egiten dabil, eta Bilduk dagoeneko konfirmatu du Maialen Iriarte izango dela bere lehendakari gaia, aurrena mahai politikoak aho batez onartu zuen, eta gerora berretxita Maialen Iriarte da postoa. Bai, egia da, orain ezagutzen ari gara aurrerapenaren ia ofizialtasunaren inguruko zera berriak, baina gure prozedura martxan bageneukan. Aurretik ere, hauteskundeak aurreratzeko balizko egoera baten aurrean B plana bageneukan, baina hau da plana, hau da aurre ikusita geneukan egutegia, eta egutegi horren arabera lehendakari gaiaren hautatze prozesua, da kasu honetan ratifikazioa edo hau batez onartu denez eta hautagai alternatiborik egonez direnez, izendapena burutuko da. Oso pozik gaude, Maialenek onartu izanarekin, ez da soilik alderdi batek nork aukeratzen duen, baizik eta pertsona horrek nahi izatea, eta uste dut garai hauetan oso baliogarria dela Maialenek egin duen ekarpena. Alde batetik ezagutzen dugu nola funtzionatu duen, eta bere kideak izateko ohorea eta sortu izan dugunok gertutik ezagutu izan dugu, eta badakigu oso ondo egin duela bere papera legebiltzarrean, baina horretaz aparte uste dut Maialenek politikari plus bat aportatzen dio. Sinesgarritasuna eta politikarekiko konfidantza edukitzeko arrazoiak ematen dizkigu, bera bazen pertsona bat karrera profesional oso sendoa bat zeukana, eta ez zeukala inolako beharrik politikan sartu bada, izan da ez diruagatik edo ez fama izateagatik, baizik eta konpromisoagatik eta ideia batzuk defendatzeagatik, eta orain politika eta politikagintza auzoan dagoen momentu hauetan horrelako adibideak oso positiboa direla uste dugu. Egutegia aipatu duzu, iraganden astean greba orokorra izan genuen Hego Euskal Herrian, eta egunero asaldatuta sentitzen gara realitate gordin batekin, eta da prekarietateak hil egiten duela, Galdakaon, Bilboko portuan, orotara 11 hildako 35 egunetan, zifrak benetan beldurgarria dira, eta herri moduan hausnarketa bat eskatzen dutenak. Bai, egia da, heriotzen konzentrazio horren atzean egon daiteke nolabaiteko kasualitatea, baina badago ere kausalidade bat, eta kausalidade hori prekarietatean topatzen dugu orokorrean. Hau da aurrera eta gora doan fenomeno bat, eta uste dugu instituzioen partetik ez dela eman behar zen erantzuna. Eta orain denok hitz egiten ari gara Txinan dagoen birus bati buruz, baina gurean heriotzak eragiten dagoen problematika baten inguruan apenas hitz egiten da, edo hitz egiten da era rutinario batean. Uste du badela garaia hartzeko gauzak bere seriotasunean, eta neurri zorrotzak eta zehatzak hartzeko horri aurre egiteko. Gainera, esan dezakegu beste kasu batzuetan, eta emakumeen kontrako violentzia hitz egiten dugunean, askotan jartzen dugun adibidea da hori izeberg baten punta badela, ez? Eta punta agian larriena da, heriotzak direlako bai kasu batean, bai bestean, baina horren azpitik badaude arrazoi pilo bat, eta arrazoi horren aurren eragin egin behar da. Emakumeen violentziaren kasuan patriarkatua baldin bada, eta gizarte matxista batean bizi garela, kasu hontan da lan merkatua prekarizatuta dagoela, eta batzuk botere publikoen babesarekin gainera, etekinak lehenesten dituztela jendearen lan baldintzak eta inkluso bizitzen gainetik. Horren aurrean ezinbestekoa da lidertza instituzional sendo bat? Bai, guk behin eta berriro legebiltzarrean, legealdi honetan zehar, ekimen ezberdinak ekarri edo eraman izan ditugu, indartzeko egiten den ikerketa lana eta inspektoren kopurua handitzeko eta
izateko proaktiboagoak kasu hauetan. Gauzatzuk lortu dira, baina biztan daude emaitzak txarrak izate jarraitzen dutela, eta beraz, uste dugu, gaia seriotasunez hartu egin behar dela. Gauza gutxi egongo dira momentu honetan hain garrantzitsuak langileen bizitza bezala, eta aldiz instituzioen partetik ematen zaion garrantzia gure ustez ez da proporzionatua. Eguneko beste albiste bat, Iberdrolak Siemens Gamesa utzi egingo du, eta nolabait azkeneko urteetan errepikatzen ari den egoera baten isla da. Bai, eta oso larria iruditzen zaigu, egia da jendea pentsa dezaketan arrazoi puntu batekin horrelako konpainia erraldoiak edo iaia multinazionalak direnan, ez da euskal jatorria izan, oso urrun gelditzen zaigun gauza badela. Baina gure ustez, borrokatu behar dugu enpresa horiek herrialdearekin nolabaiteko harreman bat mantentzen jarraitzeko, uste dugulako hori positiboa delako, enplegua eta inbertsioak hemen egin ahal izateko, eta beraz, lana eta beraztasuna hemen sortzeko beste gauza da, enpresa handi horiek zelako zergak ordaintzen dituzten, eta baina printzipioz hemen egotea eta herrialdearekin lotura izatea positiboa izan behar du. Eta esaten zenuen moduan zoritzarrez ez da kasu isolatu bat, baizik eta azken urteotan eman den joera bat. Hor daukagu adibidez, Euskaltelen adibidea eta gure ustez hori izan daiteke mingarriena eta adierazgarriena. Diru publikoarekin sortutako enpresa bat eta zerbitzu publiko bat emoteko helburua zeukan enpresa bat, Euskaltel bezalakoa, azkenean espekulatzaileen eskuetan amaitu da eta poliki-poliki herri honekiko lotura galtzen ari da. Horrek suposatzen du lan baldintzak, inbertsioak eta beste erabaki batzuk hartzerakoan, lehenesten dela esklusiboki akziodunen etekinak eta aparte uzten direla herriarentzat onuragarriagoak izan daitezke beste erabaki batzuk. Guk aspaldi eskatu dugu horrelako gauzak ez gertatzeko edo hainbeste ez gertatzeko botere publikoen partetik inbertsio dinamika bat abian jartzea, funts publiko potente bat sortzea, nolabaiteko parte hartzea eskuratzeko enpresa horietan, akzioak erosteko enpresa handi estrategiko horietan eta eragiteko hartzen diren erabakietan. Egia da, legealdi osoan zehar, gobernuak esango nuke zorabeatu gaituela esanez horrelako funts bat martxan jartzeko asmoa zeukala, baina gaur da eguna oraindik funts hori indarrean ez dagoela eta berandu eta gaizki ibiltzeagatik ezin izan dugu ekiditu adibidez Siemensen edo Euskaltelen eman diren arazoak. Bai, 2012-2020 zikloko, izan ere bi agintaldi izan dira, baina ziklo oso baten baitan, kasu honetan Inigo Urkulluk zuzendu dituen ejekutiboetan, hori izan da, erradiografiaren parte bat, bestalde, indikadore ekonomikoi dagokienean modu orokorrean, zenolako erretratua egin daiteke? Guk uste dugu, 8 urteko ziklo horretan bi fase egon direla, nazioarteko zikloek eragin handia daukala gurean, gu herrialde txiki bagara, eta industria da gure ekonomiaren motorra, industria berez esportatzailea da, beraz oso importantea da gure ekonomiaren funtzionamendurako inguruan gertatzen ari dena. Oso zaila da politika publikoetatik, ziklo baten eraginetatik ihes egitea. Hau da, oso zaila da gauzak mundu guztientzat gaizki doazenean guri ondo jutea eta alderantziz. Baina bai egin daitezkela gauza asko. Kudeatu daitezke zikloa eta ziklo txarra denean arindu horren inpaktuak eta ona denean aprobetxatu politika publiko sendoagoak egiteko eta uste dugu Urkulluren partetik ez dela egon ez bata ez bestea. 2012-2015 bitartean ekonomia ondino gainberan zegoen, ez mundu osoan, baina bai gu sartuta geunden Europako hegoaldearen austeridade politikoak eragindako ziklo negatibo horretan, krisiaren bigarren fasea, eta egia da, hor eduki genuena izan ziren murrizketak, politika fiskal desegokiak, eta enpresen interesak jendearen interesen gainetik jartzea. Bigarren fasean, 2005-etik ona, eduki ditugu hazkunde oso importanteak, barne produktu gordinari dagokionez, eta aldiz, edo berriz, esan beharko genuke, ez da gobernuaren partetik kudeatu ziklo hau gehiengoaren mesedetan, eta hor daude emaitzak. Enplegu gutxi sortu egin da, eta harrigarria bada ere, gobernuak behin eta berriro aldarrikatzen du arrakasta bezala 110-tik bera egotea, baina hori da astakeri bat.
besteak beste, populazio okupatua jaitsi egin delako, populazio aktiboa gutxiago delako, eta horrek laguntzen du makilatzen ehuneko hori, baina da Europa mailan dagoen tasarik altuenetariko bat. Estatu Espainola, Grezia eta Italia daude hor parean, eta beste herrialde guztiak hortik oso azpitik daude. Europar Batasunaren langabeziaren bataz bestekoa izan daiteke 6,5. Baina gu, krisi hasi baino lehen, EAen, gure erkidego autonomoan, ehuneko 3,5ko tasa eduki genuen 2007-2008, eta beraz, konparatuta besteekin eta baita ere gure buruarekin ondo egon garenean, datu hauek eskandalagarria dira, baina hori ez da larriena. Enplegua sortu da, bai, baina behar baino askoz gutxiago, baina larriagoa dena da ze enplegua eta ze baldintzatan sortu den enplegu hori, prekarizazioari esker eta oso lan baldintzak kaskarretan sortu den enplegu bat izan da, eta gainera, estatuan egindako lan erreformek aukera eman diote patronalari ez soilik sortzen ari den enplegua, eta dagoeneko lanean zegoen jendearen lan baldintzak prekarizatzeko, soldatak izozteko, eta bar luze bat aplikatzeko. Beraz, uste dugu bai ziklo ekonomikoaren gainbehera garaian politika desegokiak egon dira, eta are larriagoa dena orain hazkunde makroekonomikoa egon denean, gobernuak ez du ezer egin hazkunde hori benetan partekatua izateko. Eta gure bigakoak, amaitzeko, bigakoak dira berbanatzeko politikak. Berbanatzeko sortzen den aberastasunaren berbanaketa batez ere egiten da soldaten bidez eta zergaren bidez. Gobernuak ez du ezer egin soldatak erosmen ahalmena berreskuratzeko, eta patronalak aprobetxatu du daukan aldeko legedia hain zuzen ere soldatak erasotzeko, eta bigarrena da fiskalitatea, eta fiskalitate arloan izan dira reforma atzerakoiak, batzutan PPren eskutik, eta azken finean gehien daukatenei gauzak errazteko, eta ez baliabide gehiago lortzeko politika publiko sendoak aktibatzeko. Hala ere, Azpiazu jaunak esan du inoizko aurrekonturik norbait sozialenak ditugula. Bueno, hori beti dira aurrekontuaren ehuneko oso handiak beti dira sozialak, azken finean, osasungintza eta hezkuntza direlako partidarik handienak, eta hori logikoa da, koste oso importantea direla, eta langile kopurua ere oso importantea dela. Baina gure ustez ez dira aurrekontu sozialak, adibide bat jartzearren, diru sarrera bermatzeko errentaren inguruan gertatu dena. Enpleguaren hazkundearen ondorioz eta hobekuntza ekonomiko edo makroekonomiko horren ondorioz, aipatu ditugun ñabardura eta kritika guztiarekin, baina de facto jaitsi egin da RGIren hartzaileen kopurua, eta horrek esan nahi duena da partida txikiagoa izan da, edo eskaera gutxiago izan da, baldintzak hobetu altzirela, diru gutxiagorekin gehiago egin zitekela, eta gobernuak uko egin dio hori egiteari. Gobernuak RGIren kasuan perspektiba ekonomizista bat hartu du, partida hori ahalik eta txikiena izateko, eta hori azken finean da politika edo hildo orokor baten adibide bat, dozein gatazka, dozein lan gatazka, dozein konfliktotan gobernua lerrokatu dela patronalarekin. 2012-2020 zikloa aipatu dugu, gainera, nolait bitan banatu duzu ziklo ekonomikoaren arabera. Ziklo politiko osoa aintzat hartuta, 2012ko hauteskundetara aurkeztu zenean Urkullu jaunak esan zuen 2015ean estatus berriaren inguruko konsulta burutu egingo genuela Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan. 2020an sartu gara, eta bigarren legegintzaldi honetako nolabaiteko ardatz edo elementu izarretako bat estatus berriaren ponentzia eta ondoren adituen maila izan da. Baina, era berean badirudi dela hauteskundeen aurrerapenaren beste gako nagusienetako bat, ez? Nolabait oskailuan sartzera doan auzi bat dela. Bai, inolako zalantzari gabe, ziklo ekonomikoaz luze hitz egin dugu, baina ziklo politikoa laburbildu genezake oso esaldi labur batekin, izan da iruzur baten kronika. Urkullu bera jarri zuen mahai gainean estatus berriaren beharra, eta gainera esan duzun moduan data zehatz batzuk eman zituen, baina gero ez dute nahi izan konpromiso hori aurrera ateratzea, eta esaten duanean ez dutela nahi izan da, ez dutelako nahi izan, nahiz eta baldintzak egon hori aurrera eramateko. Azken urteotan, azken legealdi honetan gertatutakoa gutxi gorabehera ezaguna da, baina laburbilduta esan genezake bazegoela gehiengo politiko nahikoa estatus berri baten aldeko apostu bat egiteko,
inkluso akordio bat egin zen estatus berri horren oinarri politikoen inguruan, EAJ eta EH Bilduren artean, baina nolabaiteko bertigoa sentitu du EAJak ikusi duenean aurrera jotzeko aitzakiak amaitzen zitzaiola, eta egia zen EH Bilduren partetik alegin oso handi bat egon zelako akordio bat erdiesteko, eta guk akordio perfektuatzen akordio baten aldeko apostua egin genuen, agian PNV pentsatzen zuen ez ginela ausartuko edo ez genuela urrats hori emango, baina eman genuen, eta gero konturatu dira ez direla gai kudeatzeko lortutako akordio horren ondorioak. Eta PNV ez dago prest, azken finean gu estatus berri bat eta hitz egiten ari bagara, esan nahi duguna ez da soilik estatutu berri bat edukiko dugula, aldaketa kualitatiboa izan behar da, eta Euskal Herria edo Euskal Herrian zati honen eta estaturen arteko harreman mota aldatu behar da. Gaur egun menpekotasun egoera badago, estatu espainola goian dago, eta gu menpe gaude, eta pasatu nahi dugu berdintasun egoera batera. Akordio politiko egon daiteke elkar bizitzarako, beti hori era voluntario batean egiten bada, baina harremanak beti berdintasunetik eraman behar dira. Eta hori da estatus berria. Terminologia Urkullurena da, PNV-rena, estatusaren terminologia, kontzertu politikoaren kontzeptuare PNV mahai gainean jarri du, harreman konfederala ere PNV mahai gainean jarri du, eta gu bai ez esan diogu kontzeptu horiek guztiei, baina hori gauzatzeko une heldu denean PNV konturatu da estatuak ezetz esango digula eta nolabaiteko konfrontazio politikoaren esparru bat irekiko zela. Eta PNV ez dago presortarako. Azken finean, PNV, gaur egungo PNV, eta gaur egungo PNV-ren zuzendaritzak, bere helburu politiko guztiak beteta ditu. Eta bere helburu politikoak ez dira Euskal Herriaren autodeterminazioa, independentzia eta autogobernua, baizik eta ahalik eta gobernu gehienetan egon, boterea eskuratzea, botere hori erabiltzea elite ekonomikoaren alde, eta tresneri politiko instituzionala, euren interesen zerbitzua jartzea, interes partidisten zerbitzura, hori badaukate eta hori ez dute arriskuan jarri nahi, herri honi eskubide gehiago emoteko eta are gutxiago herritar hauei eskubide sozial gehiago emoteko. Baina era berean, herritarren babesa jasotzen du, eta modu nabarmenean. Bai, PNV konektatzen du, inolako zalantzarik gabe, Euskal Gizartearen sektore zabal batekin. Askotan gauzak bere neurrian jarri egin behar dira ere, ezagutu da azkenengo inkestan PNV-ri 30 eserleku ematen diote eta EH Bilduri 20. Inoizko gehiengo... Inoizko, potentzialki soberanista izango dira, inoizko gehiengorik handiena, baina esan dudan moduan, gure zalantzak nahiko argia dira PNV-ren borondate soberanistaren inguruan, baina esan nahi dut, gure arteko proportzioa egia da aldea badagoela PNV-ren alde, baina aldea ez da ere gaindiezina edo historikoki egiturazko elementu bat izango dena betirako. Nik uste dut partidua badagoela eta hori da gure ardura. Kontuen da hartu behar dugu faktore asko eta uste dut elkarrizketa osoa eman genezaken PNV-ren arrakastaren inguruko hausnarketa egiten, egia da azken urteotan... Hori indargune bada, indargune dari gabe eta gainea gauzak ondo egiten dute plano politiko, instituzional eta komunikatiboan, bestela ez lukete arrakasta hori izango. Kontutan hartu behar dugu adibidez, Euskal Gizartea zaharkitu egin dela azken urteotan, eta PNV oso indartsua dela adin altuko sektoren artean, beraz bere hauteslego potentziala kuantitatiboki handiagoa da. PNV estatuaren zerbitzuan dago. Estatuaren zerbitzuan dago eta estatuarentzat berme bada. Gaurko PNV ez duelako Katalunian eman den urratsa. Eta beraz hori horrela den bitartean, estatuak eskaini aldizkizun abantaila guztietaz disfrutatzen duzu. Adibidez, tratu mediatikoa PNV-rekin oso importantea da. PNV sektore askorentzat da el mal menor delakoa, eta horregatik mimatzen dute Madrilgo komunikabideet. Hemen ere sortu du espazio komunikatiboa oso aldekoa, medio publikoen erabilpena edo erabilkeria barne. Orduan, faktorea badaude, onartu behar dugu ere Europan eta Euskal Herrian nahiz eta oso kritikoak izan hainbat aspektu sozialetan, hemengo bizimodua ez dela mundu mailan hartuta bajua, da ekonomia potente bat, eta gainera krisiaren garaian, Katalunian ez bezala, jendea perzibitu du hemen inpaktua txikiagoa zela, krisian inpaktua txikiagoa zela. Eta, elementu horiekin guztiekin eta beste batzuekin, PNV sortu den ideologia bat, gero eta gehiago hartzen duela regionalismoaren antza, nik uste dut orain momentu enten estatu espainolean,
PNV-ren politikaren parekidea edo Urkulluren parekidea izan daitekeela Revilla, Kantabrian, argi dago soberanisten multzoan ez duela bere burua kokatzen eta soberanistek ere ez dugula kokatzen, azken finean ez duelako politika soberanistarik egiten, baina PNV ez dago la Lotja del Marreko akordioan, PNV ez dago erregearen edo monarkiaren kontra egindako adierazpen instituzionala Madrilean, PNV dago, bueno, pues, erregionalismo horretan. Eta gure erronka noski bada, ezkerrekoa bere burua ezkertiartzat jotzen duen herrialdean, benetan ezkerreko alternatiba sinesgarria martxan jartzea, eta hori izango da hauteskunde hauetan eramango duen planteamendua. Zonozu partida badagoela. Partida jokatzeko aliatuak ere behar dira. Aurreko astean eta aurrekoan asko hitz egin da horren inguruan, epe ertainera begirako perspektiba batekin. Zeintzuk dira balizko aliantzak ziurrenik epe ertainera? Askotan esaten den moduan, segun zertarako jo nahi duzun, olako bidai lagunak aukeratu beharko dituzun, eta askotan leporatu dugu adibidez PNV-ri politika fiskala PP-rekin paktatza, argi dago zertarako aukeratzen duen PP edo aurrekontuen akordioak, ez? Guk definitu behar dugu nora jo nahi dugun, eta jo nahi dugu bi tokietara. Herri bezala jo nahi dugu azken finean independentziara eta tartean nolabaiteko bitarteko eskenatoki batera izan daitekena estatus berria. Hortarako erabakitzeko eskubideren alde eta herri honen autogobernuan sinesten dutenekin guztiekin akordiotara hel gaitezke eta hor ez dugu baztertzen PNV-rekin akordiotara heltzea, benetan horren aldeko borondatea erakutziko balute epe laburrean argi daukagu ezetz eta prozesu batek gertatutakoak demostratzen du borondate hori ez dela existitzen. Baina guk ez dugu baztertzen, etorkizunean akordioak egitea PNV-rekin eta baita ere Podemosekin, erabakitzeko eskubidearen inguruan edo autogobernua zabaltzeko edo estatus berri bat eraikitzeko. Gizarte eredu aldatzeko eta politika aurrerakoiak egiteko argi dago PNV ez dugula topatuko bide horretan, PNV ez dagoelako klabe horretan, PNV gaur egun inoiz baino gehiago Confebasken alderdia delako eta lerrokatze hori oso argia eta nabarmena da. Beraz, horrelako politika aurrerakoiagoak bilatu beharko ditugu aliatuak espazio politiko eta sozialan. Askotan ahazten zaigulako eta atera berri gaude greba orokor batetik, politika ez dela amaitzen alderdi politikoetan eta gizarte asko zabalagoa, anitza eta aberatsagoa dela, zorionez. Eta egia da, badago gure ustez gizarte honetan sektore asko egoera ekonomikoaren inguruan oso kezkatuta daudenak eta mugitzeko eta gauzak egiteko borondatea dauzkatenak eta esaten moduan greba horren adibidea izan zen, eta beraz hor aliatu soziopolitiko horiek badaude. Maila instituzionalean aukerak oso mugatuta daude. Legebiltzarren daude 5 alderdi, bada PP, bestea da PNV, eta horren aurrean politika ezkertiar alternatibak eraiki nahi ditugu, 2 hautagai gelditzen zaigu. Ez da erreza izango eta guri ez zaigu gustatzen kea saltzea, eta bakigu epe laburrean oso zaila izango zela 3 alderdi horien artean alternatiba integral bat osatzea, PSOE besteak beste oso eroso dagoelako PNV-ren pean botere instituzionalaren bere kuota mantentzen, baina perspektiba epertain batea begira, nik uste dut posible izango zela artikulatzea gehiengo alternatiboak. Hortarako urratsak eman behar dira, eta urratz batzuk eman behar dira. Horren adibidea Irunen gertatu dena, edo Nafarroaren gobernuan gertatu dena, edo Madrilen ere gertatu dena, posiblea dela, PSOE eta EH Bilduren artean, pixkat hirukotoien artean, urrunen dauden alderdien artean, akordioak egitea, Podemosekin ere hainbate udalerrietan oso esperientzia arrakastatsuak burutzen ari gara, eta oso eraldatzaileak, hor ere eta izan daiteke horren adibidea, baina orain Durangon eta beste herrietan ere horrelako dinamika bultzatzen ari da, eta beraz uste dugu epertainera, nolabaiteko ezkerreko alternatibat eraikitzeko, bidea egin beharko dugu bide lagun horiekin. 2023az ari gara, epe ertainari buruz hitz egiterako orduan. Evidentea da ere, naiz eta aipatutako esperientzia horiek eman diren, eta evidenteki ere, harremanak olioztatzeko, batzutan argazki batek irudia uzten du, baina baita ere bestelako ate batzuk irekitze ditu, baina evidentea da ere denbora horretan ate asko irekiko lituzken elementu bat da bizikidetzarena, konponbidearena eta presoen auzia norbait soluzio bidean jartzea, biktimen aitortzarekin batera. Azken baten ziurrenik ere horrek bestelako aliantza eta aipatutako erosotasun edo konfortgunetatik ateatzearekin batera erraztuko lukeen beste elementua da.
Bai, ni nerabe izan nintzen 80etan, eta niretzat PSOE dago lotuta rekonbertsio industrialarekin, zen eta galarekin, OTANekin, ustelkeriarekin, Felipe González Guerra, ez da errezta. Bueltan ere... Beraientzat ere, planteatu dezakete, sufritutako erasoak, violentzia eta bar luze bat. Beraz, abia puntua direnak. Eta horregatik badakigu, hau planteatu behar dela, patxadaz eta perspektiba luzeago batekin, baina, inoiz, hasi behar dira bentsat desisosten harremanak, eta gu pres gaude hortarako, ez da erraza guretzat, ez da erraza ere beraientzat, inkluso epe laburrean ezinezkoa, baina ez da amezkeria pentsatzea, etorkizun batean gauzak aldatu daitezkela. Aldaketa sakonak lortzen dira aliantzen bidez. Gu orain adibidez, epe laburrean berriro itxaiten dute epeta, baina importantea bere iztea, hauteskundei begira oso perspektiba dauzkagu. Ezkerreko alternatiba bakarra gara, autogobernuan eta estatus berrien aldeko konpromisoa erakutsi dugun indar politiko bakarra gara, eta gainera PNV-ri aurre egiteko eta PNV-ren regimenari alternatiba bat osatzeko alternatiba bakarra gara. Beraz, planteamendu horietatik pozik gaude eta uste dugu horrek emaitza onak ekarriko zizkigula. Baina emaitza horiekin bakarrik ez dugu lortuko urrats estrategikoak ematea, hortarako beste gehiengo zabalago batzuk behar direlako eta beste aliantza batzuk bultzatu behar direlako. Guk soberanismoan urratsak emoteko eta gehiago independentzia eskuratzeko beharko ditugu hor beste sigla bat inkorporatzea. Agian lehenengo fase batean nahikoa izango da, lehen aipatu ditudan beste eragile sozial horiekin bide bat egiteko. Baina etorkizunean eta behinbetiko momentuan independentzia eskuratzeko segurazki beste alderdi batzuen babesa beharko dugu eta gobernu alternatibo bat osatzeko eta EAen ezkerreko politikak gauzatzeko eta konpromisoa hartuko duen gobernu bat osatzeko ere beharko ditugu beste sigla batzuk eta oso zaila da pentsatzea gehiengo oso baten bidez lortuko dela. Beraz, partida hori ere jokatzeko pres gaude eta uste dugu urratsak emoten ari direla. Eta emaitza onak behar dira, eta bereziki Bizkaian eta Bilbo handian. Hor dago erronka nagusienetako bat EH Bildurentzat eta ezkerreko soberanismoarentzat. Bai, nik uste dut kuantitatiboki eta kualitatiboki borroka hor dagoela eta nik uste dut EH Bildu emango duela eta jokatuko duela partida. Begira, EH Bilduk lortu ditu azken urteotan, edo EH Bildu osatu zenetik, bere emaitza historikorik onenak lurralde gehienetan eta udalerri gehienetan. Bilbo handian izan ezik. Oraindik Bilbo handian ezker abertzalea bakarrik lortu zituen 80etan emaitza HBren emaitzak, gaur egungo EH Bilduren emaitzak baino hobeak, Barakaldon, Bilbon eta boto kopurutan. Horrek esan nahi du, ni baikorrana esenez, hori da berri on bat hobetzeko margena daukagu eta gure zabaitik oso urrun gaude. Eta hortarako egia da politika eta eskaintza politiko espezifiko bat egin beharko dugu, edo hobeto esan da, gure eskaintza politiko orokorra bat egin behar du zonalde horretan espero diren politika eta apostu politikoekin. Uste dugu EH Bildu alternatiba sozial bakarra, ezkerreko alternatiba bakarra dela, eta zonalde honetan dagoen jendea prekarietatea pairatzen ari dena, lan arazo sakona dauzkana, langabezitasak altuetan dauden zonaldeak, etxebizitza oso garestia eta arazo larria bihurtu den zonalde horietan, ezkerreko alternatibaren beharra ere badutela eta EH Bildu gai izan behar du alternatiba hori osatzeko eta eskaintzeko. Bai, eta zentzu horretan bereziki fokoa ezkerraldean jarrita, zuk aipatu duzu, eta ezaguna da Barakaldokoa zarela, eta ez nerabezaroko rekonbertsioa eta garai hori, baina egungo argazkia, 240.000 biztanleren bueltan dagoen eskualde baten, ari gara Euskal Herrian bigarren, hirugarren hirigunea litzatekeena bakarrik hartuta, ez? Beraz, egungo noraiteko erradiografia edo argazkia hartuta oso ezberdina da, paisaia 80ko eta 80ko hamarkadarekin alderatuta, egungo erradiografiak eramaten gaitu, mehatzetan Amazon dagoela, raiderrak daudela Barakaldoko kaletan, Barakaldo dituela 1.000 biztanle eta hainbat Espainiako probintzietako hiriburuak baino biztanle gehiago dituela, bere garaian punkasen hauein trapa dela, eta hor badauela aldaketa sakon bat, oraindik ere batetik iruditegia 80ko hamarkadakoa dela askotan, eta nola konektatu errealitate berri horrekin,
jakitun, eleanitza den eremu badela, erregimen tankera hartu duten gobernuak ere egon direla, hainbat kasutan, ez zitoren kolore aldaketa eman den, nola eragin? Bai, egia da gizarte edo espazio horretan aldaketa ekonomiko sakon bat eman dela eta eredu produktibo osoaren desagerpena gertatu zela. Desagerpena esaten dut eta ez ordezkapena horren ordez ez zelako ez ere etorri, edo ez zutela ez ere ekarri. Lehen aipatut 80etan egondako rekonbertsioa, egia da garaiko industria behar zuela rekonbertsioa, baina rekonbertsioaren ordez topatu genuena izan zen desindustrializazio integrala eta gaur egun ezkerraldean dagoen industria tasa da Euskal Herriko bajuenetako bat, paradogiko bada ere, eta ondino Barakaldori lokalidad Fabril deitzen diogun arren, baina hori da leheraldiko kontua da eta gaur egun oso ekonomia terziarizatuta bada. Eta neurri batean bizitoki da edo logela auzo eta herri importante batzuk hor daude, kuantitatiboki jende asko bizi delako, baina jendea beste toki batzuetara lan egitera joan behar izan duela. Ez dago enpresa potenterik, ez dago industria potenterik, eta nonbait pairatzen bada, lehen aipatu dugun egoera ekonomikoaren ondoria bertan da ezkerraldean, daude langabezi tasarik altuenak, eskolarizazio tasa bajuenak, prekarietate tasarik handiak, hartzen baditugu adierazle ekonomiko negatibo guztiak, hor errekorrak hausten dira. Bilbon ere, bai, eta hori da jende asko izkutatzen duena, edo izkutatu edo perzibitzen ez duena. Bilbon eta ezkerraldean arteko egoera sozioekonomikoa ez da oso ezberdina, gertatzen da Bilbon ere konzentratzen direla boteregune ekonomiko batzuk eta bataz bestekoa alteratzen dute gora. Eta publikoak ere. Bilboko barne produktu gornean bataz bestekoa altuagoa da, hor zonalde batzuetan aberatzak konzentratzen direlako, baina Bilboko auzo osoak eta ezkerraldekoak berdina dira. Langabezi tasari dagokionez, prekaritatea, pobreziari dagokionez, berdina gertatzen dena da, Bilboko irudi arrakastatzu horren azpian, miseria asko izkutatzen dizkigutela eta larriagoa dena, inkluso geuk ere barneratzen ditugu eta sinesten dugu kontakizun ofizial hori, ukatu gabe gauza batzuk hobetu egin direla eta paisai urbano batzuk hobetu egin direla, Bilboren errealitatea eta ezkerraldean oso antzekoa da, eta beraz, hori ere positibo da, azken finean diskurso berberarekin, Euskal Herriko populaziorik gunerik haundienari eman aldiogu erantzun bat, eta nik uste dut jendeak entzun behar gaituela hitz egiten eta proposatzen benetan kezkatzen dituen gauzen inguruan. Eta egia da herri bezala, soberaniaren bidean urratsak emotea oso importantea da, baina egunerokotasunean jendea premia eta behar urgente batzuk baditu, eta behar horiek deitzen dira enplegua, deitzen dira etxe bizitza, deitzen dira lan baldintzak, deitzen dira soldata duinak, eta hor aintzindaria izan behar dugu. Gainera, neurri handi batean gaur egun bagarelako diskurso eta praktika politiko koherente bat garatzen dugun alderdia gai horietan inguruan. Gertatzen dena da, beste gunetan errezagoa dela sozializazioa eta komunikazioa, eta zonalde horietan gure egitura politikoak ere ahulagoak direnez, asko kostatzen da jendeak perzibitzea benetako lana. Orduan, hobetu egin behar dugu lan hori eta saiatu behar gara komunikatzen eta konektatzen jendearekin eraginkorrago batean. Azkena, norabide horretan bertan, hala ere, sarri ematen duena da, independentismoaren barruan, horrelako pisu, ez soilik demografikoa baizik eta historikoa eta ekonomikoa duen eremu bat, nolabait bere representazioa edo bere pisua diskursoan, proiektzio publikoan eta bar, berez dena baino desente txikiagoa dela. Nolabait ez aterren. Hau da, oso presentzia txikia duela eta askotan lotzen dela lehengo iruditegiarekin, nolabait ez, inkluso folklorizatu egin dela iruditegi hori, eta bere presentzia txikiagoa dela, eta nolabait horrek ere zailtzen duela aipatutako garrantzi hori ematea. Bai, EH Bildun egia da indarguneak baditugula eta indargune elektoralak ez daude aipatu ditugun zonalde hauetan, ez? Gainera jakin behar da EH Bilduren ardatza den ezker abertzalea, ilegalizaziotik datorrela eta ilegalizazio garaietan ere normalean jotzen duzu gordetzera indartsuago zauden espazioetan, ez?
baina nik uste dut hori aztertu eta definitu behar dugula arazo bat moduan orain ez gaudelako fase horretan, eta gu espansio fase batean gaude, eta egia da hortarako ezinbestekoa dela erreferenteak etortzea, benetan eragina izan nahi dugun eremuetatik. Eta ez soilik aurpegiak, baizik eta politikak eta proposamenak. Nik uste dut onartu behar dugula defizit moduan eta ondino lan egiteko agenda oso potente daukagula, benetan ordezkatzeko eta irudikatu behar dugun zonalde horien aurrean, eta horrek suposatzen du maila diskursiboan eta organizatiboan azterketa sakonak egin beharko ditugula. Ikusiko dugu etorkizunean, Iker Casanova, eskerrik asko, plazer bat. Berdin. Eta gogoratu, Hamaika Telebistaren albistegi zerbitzuetan, gurean gaur eta gakoak saioetan, informazio guztia eskura izango duzuela, eta nola ez, hamaika.eusen eta Hamaika Telebistaren Twitter, Facebook, Instagram eta YouTubeko profiletan gure partetik besterik ez, eta gabon pasa.